esan, eguna pasaren duen gora behirai euriri bazen, etzen portuan egiteko zen saioa azken orduan akuariuneko areto hartan sartuta. Egia esan ez genekin oso ongi zeirten zitekeen ez da, eta bukaeran bastante gustora gehatu nintzen dio hitzan. Kubarrak ezmistak ezagutzen genituen dexente, baina txiprekoak genituen ezagutzen, eta galeskoak ere ez. Orduan, oso arrettatzu, jendearen improvisazio kantatuak zenbat modu dituen eta deskubritzen. Eta esate baterako, galeskoena oso bitxile ditu zitzaidan, denbora bat hartu eta idatzi eta hori egitearena. Gainera batek mobilean idaztearena oraindik gehiago harritu ninduen. Txiprearena, askoz ere ulergarriagoa, nahiz hizkuntzaz ez moldez bai, eta bai, kubarrak gehiago ezagutzen dut. Amets Txipren izan berria da astebete, orduan ezagutzen zituen hango improvisatzaile eta musikariak, eta orduan prestutasuna eman zion horrek ausartzeko hango modura egiteko. Eta gero kubarrekin jardun genuenean, Ametsek gure neurritan egin zuen, baina nik kubarren neurrietan, eta bai ametsekin jardutean eta bai nerekin aritzean, bi kubarrek, bai idazleik eta bai iranek, beraienetik ere pixka bat utzi egin zuten, ez da, alegia normalean musikaz lagunduta kantatze dute, nik esan nion nahiago nuela deklamatzea, eta beraz iranen nerekin deklamatu egin zuen, eta idazleik ere amets musikari gabe ari zenez, berak ere dezimat musikari gabe egin zituen. Igual inoiz baino fusio handiagoa, ez da, gu beraien doinu eta neurrietan arriskua hartu, eta beraiek beraienak pixka bat moldatu gurearekin batago izateko. Oso esperientzia polita hortatik.